Ariketa hau aurrekoaren oso antzekoa da. Desberdintasun bakarra, ledaren aurretik jarriko dugun erresistentzia da. Baina, zergaitik erabili behar dugu erresistentzia bat? Imaginatu urtegi bat. Bertan, atetxo bat irekitzen badugu, ur korrontea aterako da bertatik. Antzeko zerbait gertatzen da elektrizitatearekin ere. Aurreko ariketetan erabili dugun Arduinoaren 3,3 voltioko pina urtegia litzateke, eta elektrizitate korronte bat ematen du. Imaginatu dezagun urtegitik ateratako ura kanal batean zehar errota batera doala. Errotan, urak gurpil bat mugitzen du, eta gurpil horrek errotarriak mugitzen ditu, artoa ehotuz. Kanaleko urremaria handiegia bada, gurpilak azkarregi biratuko du, eta puzkatu egingo da. Berdin gertatzen da led argiarekin ere. Elektrizitate korronte handiegia iristen bazaio, erre egiten da. Beraz, zer egin dezakegu errotaren gurpila ez puzkatzeko edo leda ez erretzeko? Urtegiaren atetxoa pixkanaka ixten badugu, ur gutxiago aterako da urtegitik. Atetxoa ireki eta itxiz, urremearia kontrolatu dezakegu. Atea orduan eta itxiago egon, orduan eta ur gutxiago aterako da, eta alderantziz. Atetxoa orduan eta irekiago egon, orduan eta ur gehiago aterako da. Emaria ahal bezain altua izatea komeni zaigu. Horrela, errotak harto gehiago ehotuko baitu, baina beti ere errotaren gurpila puzkatu gabe. Ledarekin ere, antzeko zerbait gertatzen da. Elektrizitate korrontea ahalden handiena izatea komeni zaigu. Horrela, argi gehiago egingo baitu, baina altuegia izan gabe, bestela leda erreko baita. Elektrizitate korrontea mugatzeko, erresistentzia izeneko gailu batzuk erabiltzen dira. Izenak dioen bezala, erresistentziek elektrizitatea igarotzeari erresistentzia edo traba bat jartzen diote, eta elektrizitateari traba gehiago edo gutxiago egiten dioten erresistentziak daude. Erresistentzia batek, elektrizitateari ezartzen dion trabaren zenbatekoa neurtzeko, ohm izeneko unitatea erabiltzen da. Guk, ariketa honetan, 220 ohmeko erresistentzia bat erabiliko dugu. Jarraian, ariketaren pausoak azalduko ditugu banan-banan. Ar-ar kable bat hartu eta Arduinoaren 3,3 voltioko konexiora konektatu behar dugu. Beste muturra prototipo plakan konektatuko dugu, irudian ikusten den bezala.